Mugimentekintza plana Euskal Gizarte aktiboagoa lortzeko sortu da. Eusko Jaurlaritzak hainbat eragile publiko zein pribaturekin elkarlanean, herritar aktiboagoak lortzeko asmoz egindako ibilbide luzean urratz garrantzitsua da hau. Besteak beste, Euskadiko jarduera fisikoaren eta kirolaren legean adierazitako plan propioa sortzeko betebeharrak eta osasunaren mundu erakundeak jarduera fisikorako GAPA izeneko ekintza plan globalean jasotako gomendioek eragin dute pausu hau ematea. Mugimentekintza planaren lehentasuna jarduera fisikoa sustatzea bada ere, jokabide sedentarioak eta loa osasunean eragiten duten mugimendu jokabideen beste zutabe gisa sartu nahi ditu. Jarduera fisikoaren sustapenean lan egiten duten erakunde publiko eta pribatuek parte hartzerako irekita dagoen plana da. Etengabeko hobekuntza prozesu dinamiko gisa planteatu da, eta konpromisu berriak gehitzen joango dira. Mugimentekintza planaren ebaluazioa urtero egingo da, eta barne hartuko ditu bai sustatzaile bakoitzaren konpromisuen autoebaluazioa, bai Euskadiko jarduera fisikoaren eta kirolaren legeak ezarritakoaren betetze mailaren balorazioa, baita GAPak proposatutako helburu estrategikoen eta neurrien jarraipena ere. Gehiago jakin nahi baduzu, bisitatu mugiment.euskadi.eus webgunea eta jakin ezazun nola lortu pertsona aktibo gehiago Euskadi osasuntsuago baterako.